Bueno, esandakoa, ongi etorri berriro, bienvenidos de nuevo a este cuarto. Ongi etorriak berriz ere, soldata arrakalari buruzko laugarren nazioarteko biltzarra Eusko Jaurlaritzako lan sailak antolatua Emakunderekin batera. Este es el título de la presentación técnica. Magnitudea eta eragina euskal lan merkatuan eta arrakala horren inpaktu ekonomikoa, iraganekoa eta potentziala. Erderaz, magnitud e incidencia de la brecha de género en el mercado laboral vasco. Generoaren araberako arrakalaren magnitudea eta eragina euskal lan merkatuan. Eta arrakala horren inpaktu ekonomikoa, iraganekoa eta potentziala. Inpaktu hori erreta berezia. Arrakala murrizteak ekonomia hobetzea dakarrelako. Negazionistek konta dezaketena gora bera. Lehen aipatu du sailburuak hori. Hemen ere negazionismoa baitago, ez bakarrik klima aldaketan edo indarkeria matxistan. Gogoratzen duzue agoreroek nola esaten zuten lanbide arteko gutxieneko soldata igo eta langabezia handituko zela? Gai honetan ere gauza bera gertatzen dela iruditzen zait. Y es que, si no me equivoco, y ahora... Izan ere, okrez banago eta horren adituek argituko didate, ekonomia indartsuenak berdintasunezkoak dira. Badu bere logika. Biztanleria osoaren potentziala maksimizatzen bada eta ez erdiarena bakarrik, emaitzak hobeak izatea espero daiteke. Ekonomiako sailburu ordeak aurkeztuko digu gure urrengo islaria. Introduce a nuestra siguiente... Urrengo islaria aurkeztuko digu Maider Urquijo Martínez, Eusko Jaurlaritzako ekonomialaria eta beraz ohituta dago txosten ekonomikoak zehatz prestatzen. Iñaki Ruiz Manzanok aurkeztuko du ekonomiako sailburu ordea, Laboral Kutxako eta Ipar Kutxako enbaseiteko zuzendaria izan da, eta BBVA-ko zuzendaritza karguak bete ditu. Bai eta euskal ekonomialarien eta estatuko ekonomialarien ordezkaritza gorena ere. Izan ere, ekonomisten euskal elkargoak idatu zuen, presidente gisa eta ekonomisten kontseilu nagusiko idazkari ordea ere izan da estatu mailan. Ordea, aurrera Maider, biok batera, txalo bero bat, mesedez. Beno, eskerrik asko gaurko kongresuan gure ikerketa aurkezteko aukera emateagatik. Egunon guztioi. Bueno, en primer lugar, yo quisiera expresar... Lehenik eta behin, ez nire eskerrik beroena, gure saileko ekonomilari guztiei, aztelan hau antolatu dutelako, Maider Urquijori ere bai, Inigo Seizabal, Inigo Galilea, eta Nacho Jaka gure artean ere daudelako. Hemen, dakizuenez, genero arrakalak azterketa asko izan ditu, eta eztabaida asko, gainera kafe aurretik. Hitzaldi oso interesgarri bat entzu dugu, ibilaldi historiko bat egin da lan femeninoaren eta soldata arrakalaren inguruan hiri behintzat zer pentsatua eman dit. Eta ziur nago biltzar honetan zehar gogo eta oso baliotsuak entzungo ditugula dimensio sozialei buruz, kulturarlokei buruz ere bai. Baina azterlan hau oinarritu egiten da balio diferentzial batean, begirada ekonomiko horretan. Hain zuzen ere, pertsona askok oraindik uste batute ere, modu egoistan pentsatzen baldin badugu, azterlan honekin frogatzen da genero arrakala murrizteak inpaktu soziala duela. Azterlanak azpimarratzen ditu hainbat gako, Maiderrek aurrerago azalduko ditu. Eta pintzelkada batzuk emango ditut orain. Bata da soldata arrakala dela emakumeen parte hartze desberdina izan delako. Lan gutxiago lan egiten dute, soldata txikiagoa izaten dute eta aurrera bide txikiagoa dute bere karrera profesionalean. Beste bat, eta ez da bakarrik, eskubide berdintasuna baizik eta efizientzia ekonomikoa du oinarritzat. Gaitasun produktiboa murriztu egiten baita, gure gizartean eta inpaktu zuzena du produktibitatean eta gure gizartearen hazkundean. Lehen norbaitek
esan dit, ni naizela datuen mutila, edo, bueno, gustatu zei batez ere hori esan didalako, mutila. Datuek frogatzen dute emakumeen parte hartzeak modu erabaki horran eragina izan duela barne produktu gordinan Euskadin zuzenean. Hau da, parte hartze arrakala ez da bakarrik inperatu etiko eta soziala baizik eta baldintza funtsezkoa gure gizartea az dadin eta ongizate eredu egokia izan dezagun beste zerbait ere azpimarratzen du. Hau da, ze impactu potentziala izan dezake datozen hamarkadetan. Hau da, zenbat irabaz dezakegun hazkunde ekonomikoa lortzen baldin dugu berdintasun bete batera iristea merkatuan, ez naiz xehetasun teknikoetan sartuko, maider dago horretarako. Baina amaitu nahi dut azpimarratzen, azterlan hau oinarri sendoa dela gure politika publikoak egiteko, gogorazteko emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna ez dela bakarrik justizia gai bat, hala da ere bai. Baina motor bat ere bada funtsezkoa partekatzen den aurrera bidean. Emango diotitza, ikerketaren egileek kideari, zeinak zetasun handiagoz azalduko baititu lan honen ondorio nagusiak. Maider, zurea da hitza. Bueno, eskerrik asko Iñaki, egun on guztioi eta eskerrik asko beti ere nire lankidei, Iñigo eta Nacho. Eskerrik asko. Quería empezar dando algo más de contexto a nuestro... Testu ingurua eman nahi diot gure azterlanari. Diseño de la política económica. La idea de realizar... Azterlan hau sortu zen, Elgak joan den urtean helburu bat ezarri zuelako. Hau da, per capitak ze garrantzia duen lan merkatuan sartzean. Eta ze konvergentzia eman den azken hamarkadetan, eta per capita lor dezakela parte hartze osoa izatea 2060an. Guk aztertu genuen erabilitako metodologia eta ekonomia zuzendaritzako zuzentarauak erabili ditugu Euskadiko kasua aztertzeko. Baita ere estimazioa egiteko ikusi genuen interesgarria zela testuinguru pixkat ematea eta fenomenoa bere baitan aztertzea eta ze dimentsiotan gauzatzen den desberdinkeria Euskadin, kalkulatu aurretik ze inpaktu ekonomikoa duen. Horrek balio du metodologia ondo egokitzeko. Horregatik egitura bi bloketan banatzen da. Lehenean aztertzen ditugu ze dimentsionamentua duen parte hartze desberdinak, egiten diren lan orduak, jasotzen den soldata, eta ze harreman dagoen bien artean. Eta horrela aztertzen ditugu ere zergatik irauten duen desberdinkeria. Eta bigarren blokean estimazio bat egiten dugu kuantifikatzeko desberdinkeria hauek ze ondorio duten euskal ekonomian. Fenomenoa ez da bakarrik ordainketari buruzkoa, baizik eta biztanleriaren erdiaren rol ekonomikoa aldatu egin dela. Iñaki dion bezala, hainbat baldintza ekonomiko daude tartean. Garrantzia dutenak Europa arloan. Eta horrela, lan indarra eta produktibitatearen gutxitzea ere aztertuko da. Pasa gaitezen orain lehen zatira eta ze ondorio atera ditugun dimentsioetan. Azpimarratuko dugu ere ze harreman duten. Az gaitezen parte hartze arrakalarekin. Izugarri gutxitu da azken hamarkadetan. Hau da, emakumeen jarduera tasa ikaragarri handitu da. Hau da, zenbat emakume dauden enplegatuak edo zenbat ari diren lanbila. Zerk bultzatu du jarduera handitzea? Alde batetik prestakuntza mailare handitzea eta errezesio bitartean langile erantziaren irudia. Gizonak lana galdu zuenean emakumea lan merkatuan sartu zen. Alderantzez gertatzea zaharragoa da, gizonezkoa jadanik lan merkatuan baitzegoen. Hala ere, estankamendu bat ikusten da azken urteetan. Eta behar bada hor oinarri egituratu bat dago. Hor
egongo litzateke adibidez penalizazioa amatasunagatik. Hor sartu dugu ere jarduera tasa seme-alabekin edo gabe erdiko tramoetan. 35 eta 54 eta 55 eta 54 urte artean seme-alabarik ez badago, marra urdin argia parte hartze maila mantendu egiten da, 100%tik bera, baina seme-alabak daudenean hazi egiten da 100 puntuetan. Hemen 2023ko datuak sartu ditugu. Baina aurreko datuak ikusita, aurreko urteetakoak oso antzekoak dira. 35-54 bitartean, datu gurutzaketa egin behar dugunez gero, ez dira oso esanguratsuak, laginketa akats txikia baitu. Baina fenomenoa urteetan zer mantentzen baldin bada, orduan relevantzia sendotu egiten du. Parte hartze arrakala aztertzeaz gain, adierazle honen garrantzia azpimarratu nahi dugu. Alde batetik, iste dinamikoak geldoak edo motelak direlako. Jarrerari erreparatzen badiogu, ematen du desagertzeko joera duela, baina errealitatean gora berak ditu joera horren inguruan, shock modura. Eta azkeneran, elkartu egiten da, 0 arrakalan, hor gora bera gutxiago egongo da. Adibide paradigmatiko bat jarriko dut. Ikusteko nola gertatzen adibidez COVID-19. Hauek da ereduetan sartzen ditugun serioak eta niretzat oso esanguratsua zen ikustea. Ereduaren grafika ikusteko nola zeuden piko batzuk beherantz COVID garaian, 33, 44, 45, 76 kasuan. Hori ez ikusten gizonen artean. Xokak dakar zaintzaile nagusiak lan merkatutik aldi baterako ateratzea, borondatez ateratzen dira komatxo artean, edo ez dutelako enplegurik bilatzen modu aktiboa karga asko dutelako etxean. Eta horregatik inaktiboa izatea igarotzen dira langabeak baino. Ematen du ez duela garrantziri gero berreskuratu egiten delako urrengo hiruhileko edo urteetan. Baina implikazio handia du horrek. Hau da, ze baldintzatan itzultzen zaren lanera behin lanik egin gabe egon bazera denboraldi batez. Ordu gutxiago lan egiten dira, gutxiago kobratzen da, eta lan malguagoak bilatzen dira. Eta horrek implikazioa du soldatari dagokionez. Horrek esan nahi du, emakumeen jarduera tasa, norabeteko penalizazioa dagoela parte hartzean, eta latente mantentzen da, eta gero efektibo bihurtzen da. Oda, jarduera tasak, baliteke konvergentzian sartu izatea, baina emakume joera handiagoa dute lan merkatutik ateratzeko. Orain, azter dezagun soldata arrakala eta bere deskomposizioa. Ea esanguratsuagoa den soldata ordua erabiltzea edo urteko irabazia. Ordu soldata erabiltzen da estatistika arloan ikusteko ze eragin duen orduak dimentsioaren gainean. Baina horrek zentzua du ordainketa diskriminazioa kontutan hartzen bada. Ordu gutxiago lan egiten badira, askotan ez da borondatez egiten, baizik eta baldintzatua dago. Eta gainera uste dugu urteko soldatak hobeto islatzen duela eros ahalmena eta independentzia ekonomikoa. Hain zuzen ere hori baita lortzen dena, gastuei begira. Jadanik komentatu dugun bezala, eta aurreko izlariek esan duten bezala, murrizketa handia izen da 2008tik aurrera 123tik 12,8ra pasada. Hala ere, ikusten da, lan egindako ordu kopuru txikenaren ekarpena zen den. Orduko soldaten dagoen ezberdintasunaren efektuaren aldean. 2023ren kasuan, 162 zen. Hain zuzen ere ordu gutxiago lan egin zererako, 152 ordu gutxiago. Eta urteko batez besteko irabazia langile bakoitzeko egongo litzake aldi baterako enplegua 2023an,
€26,5 egiten, emakumeen €25 egiten zuen kontratu partzial batekin, eta €8 zen gizon okupatuen artean. Eta hoietatik, lan partzial zuten emakumeen artean, erdiak esaten zuen, ez zuela borondatez egiten, €5 esaten zuen, senideak zaintzeko zelako. Gainera, partzialtasunaren zati handi bat da adin txikikoen eszedentzian zaintzaz arduratzen direnak €47 direla emakumeen artean. Eta inaktibitate kasuetan ordainketa gutxiagoa zegoen epe luzeago batean, naiz eta gero itzuli lanaldi osoan lan egitera. Emaitza hauek partzialtasunaren gainean, adin ertainetan, bat dator, hainbat ekonomilarik egin duten azterketekin, batez ere Danimarkako ikertzaile batek aplikatu zuen, hainbat Europar herrialdetan deskonposizio bat ikusteko ze efektu zuen beste aldagai baldintzatzaile batetik ateraz. Hau da, seme alaba bakoitzeko soldata. Eta Espainiak metodologia bera erabili zuen Espainian, eta ez dut diapositiban sartu, baina esango dizuet, lehen seme alaba jaio eta urte betera, jaisten doala kobratutako soldata. Gainera kontuan eduki behar da partzialtasuna lotuta dagoela soldata ordu ordainketarekin, eta batez ere hor nabaritzen da soldata arrakala. Beraz, emakume gutxiago kobratzen dutelako lan partzialetan gizonak baino, eta efektu konposizioa badago emakume gehiago ari direlako lan partzialetan lanean gizonak baino. Azken desagregazio bat aipatu nahi nuen, errentabidezko pertzentilak. Eta ikusten da maila altua mantendu egiten dela, eta 130 inguruan dagoela, eta 80 pertzentila jetxi egiten dela 5,5-era. Gainera, errenta pertzentilak gora egiten du 2008tik aurrera. Hau da, etengabeko erritmoan goiko partean, baina beko partean gorakako piko batzuekin duela gutxi arte. Gaur goizean argitaratu den azterlan batean beste desagregazio batzuk ere egiten dira, eta eskuragarri dauden norbaitek nahiko balu, desagregazio erantziak egin baitira. Hauek dira, gure ustez, adierazgarrienak inferitu egiten da estankamendu bat dagoela eta emakumen jarduera tasa gero eta gutxiago dela, eta harreman zuzenagoa duela soldata arrakalarekin. Pasa gaitezen bigarren zatira orain. Hemen genero arrakalen eragin ekonomikoa aztertuko dugu lan merkatuan. Errepaso bat egiten dugu ikusteko ekonomilariek nola egin duten lan hau. Batzuek jarduera handitzea kontuan hartuz egin dute, kalkuluak egin dute emakumeen ordezkape malgutasuna kontuan hartuz, lehen komentatu duen bezala, elgaren metodologia bat erabiliz egin dugu, eta komentatu ditudan bi ekitaldietan egin dugu. Hemen, deskribatzen dugu, metodologia kalkulatzen dugu emakumeen parte hartzea la merkatua 2000 eta 2022 urtean artean. Hori egiten da hazkundearen kontabilitatearekin. Zer da? Produkzio klasikoaren funtzio batetik hasita, barre produktu gordinaren hasiera baldintza interpretagarrietan banatzen da. Hau da, kontutan hartu besteak beste lan egindako orduak. Emaitzak hauek dira. Urteko eta azken barran ikusten da, urte guztietako, ez bestea puntu txuria da, barne produktu gordinaren hazkundea urteko. Eta gainerako marrak dira, ze ekarpen egiten duen enpleguak, urdin ilunean ere agertzen da beste aldagai bat, eta grisean lan egindako orduak. Ondorioz ateratzen da, enpleguaren biztanleriaren 75%, egotz daiteke emakumeen enpleguaren handitzeari, eta horrek konpentsatuko luke
herritarren zahartzea eta ze inpaktua izan duen barne produktu gordin per capitaren gainean. Lan egindako orduak ere izugarri jaitsi dira, batez ere lan egiten duen gizon bakoitzeko. Grafiko hauetan deskonposatu egiten ditugu aurreko ekarpenak, enpleguak eta lan egindako orduak, kontuan hartuta emakume eta gizonen enpleguak. Eta hemen, ondo ikusten den emakumeen ekarpena handia izan zela, baita errezesio handian ere, urdin argian ikusten da, eta nola lan egindako orduak murriztu egin direla batez ere gizon enplegatu bakoitzak egin duelako. Total, a la vez, mientras crecía la de... Emakumeena gora egiten zuen bitartean. Kasu honetan, lan egindako kopuruak gora egin du, zergatik emakumeek enpleguan parte hartzen dutelako maila altuagoan, naiz eta gizonen kasuan kopurua jaitsi egin den enplegatutakoaren arabera. Orain artekoa izan da hori, baina ze eragin izan lezake etorkizunean 2060ra begira. Badirudi urruti dagoela, baina joera ez da zerora iritsiko berez. Orduan ariketa bat egingo dugu, oinarrizko agertoki bat, ratio batzuk landu ditugu, sartu eta atera dabiltzan hori erreparatuta. Jarduera tasa azken urtetakoa ez da mantendu duguna, baizik eta etorkizunekoak aztertu ditugu joerak ikusteko eta ez bere horretan geratzeko. Gero beste 3 agertoki aztertzen ditugu, lehenbizikoan jarduera tasa, bigarrena lan egindako orduen kopurua, eta azkenean 2 horiek, konvergentzia eta egindako lanaren ordu kopurua. Beraz, 2060an, arrakala bat izteak biztanleko barne produktu gordina 6,35%raino igoko luke. Hori da Euskadiren kasurako aurre ikusten dena. Beraz, igoera nabarmena izango litzateke, parte hartzearen eta lan egindako kopurua kontuan izan da, 0,6 guztira. Esan dakoa, datua altuago izango izateke, 6,35%, beraz, Euskadiren kasuan. Bukatzeko, ondorio nagusiak aipatu nahi ditut, argi dago jarduera gizonezkoena baino ahulagoa dela eta lan merkatutik ateratzeak baldintzatu egiten duela bueltatu nahi izan ezkero. Gainera, soldata arrakala egozten zaio nabarmen gainera partzialtasunari. Per capitari, per capitaren arabera, horre turkizunean daude aukerak. Euskadiren kasuan eta gainerako ekonomietan ere bai zaila izango da emakumearen parte hartzeak berez kartzerik produktibitate jaitsiera eta lan indarra. Batez ere kontuan izan da zenbat igoko den populazioa datozen urteotan, edo zenbat espero den populazioa gora egitea. Eta horregatik guztiagatik uste dugu diskriminazioaren aurkako lan hori utzi gabe, garrantzitsua da arlo honetako politikak emakumeak lan merkatuan mantentzea, hor lan egitea. Baldintza berdinetan, batez ere errenta baxuetan. Eta partzialtasun hori murriztea, hori garrantzitsua litzateke bilatutako aztenean. Eta gero adierazle egokiak behar ditugu errealitate sozioekonomikoa aztertzeko. Ze ezin dugu soldata arrakala aztertu, jarduera tasa, ordu kopurua, hori guztiak aztertu gabe, afiliazio maila, eta bar. Eta gainera, neurri guztiek inpaktuaren estimazioak beharko lituzkete. Ze, neurri guztiak egoke izan daiteke, baina jakin gabe ze inpaktu izango duen horrek errealitate sozioekonomikoaren gainean, seguruenik ez dira
egokiak izango eta kontrako efektua ere izango dute. Eta hor, irizpide teknikoak ezinbestekoak dira, ze bizi dugun errealitate sozioekonomikoa konplexua da eta horrela aztertu behar dugu. Eskerrik asko.